astero-astero, behino alde unian behintzat, zineko sarrera zaneko hartan, kubo bat daukagu, kartzeltxo batekin, arropa solidarioa, eta jendeak hor erropa usten digu. Guk erropa hori hartzen deu, zailkatzen deu, eta iotzen dugu zentrora. Eta hilero-hilero, hileko hirugarren larun batean, ireki egiten dugu zentroa, eta bertara edozein etorri daiteke erropa bigarren eskuko erropa modura erostera. Ekainaren 11an dugu festa, eskola txikien festa, Arroabeian. Eta bueno, ba kamiseta saltzeko, ba pixkat jendea bultzatzeko, ea animatzen den. Eta plan ikaragarria izango da, zehongo da, ekitaldiz beteta herria, umientzako jolasak, helduentzako baskaiak, trikitixa, bueno, danetik. Beraz, badakizue, ekainan 11an, derrigorrez denok, Arroara. Hemos hecho comida típica y también comida de aquí y con especies morunos nuestros y esperemos que eso os haya gustado a todos y la verdad es que nos ha ido bien. Soy del grupo Maras, somos tres personas lo que hemos participado y aparte de lo que están en otras cosas. Egoitzako kuadrilla bat, zagoan egoitzakoak. Eta, bueno, jumerduko guke, herrian azalbe bat eman berdi jaura, amaiketako txiki bat egin ez, gombira bio etxiak, eta hemen gabe, kontu-kontai. No, ba, gure postuan aurkitu behituzue mermeladak eta likore berezi bat, magnolia, austrua, lorak inein dako likore bat. Eta likoria, ba, bueno, da histori berezi bat, emaztian amamak erakutsi zioen behaiei likore hau egiten, eta gaur egun ez dakigun hundik atea zuen zera rezeta hori. Eta guri ukurritu zitzaigun da, zeatik ez, ba, honei jarraipen amateko modu interesantia zala, ba, saltzen aztia. Eta horrela, xe, animatu ginen. Prehistoria dedikatzeka, talde apisionoa gea, azpeitiarrak, eta damazkigu, ba, 50 urte ontxe bete ditugu. Eta zestukin hartu manan ondile daukegu, zergatik guk hemen gauze asko bila ditugu. Prehistoriako koba tanda, material asko aurkitu dugu, eta igandero ateatze gea, koba ta. Bueno, pues yo tengo un puesto en plan de reciclaje. Reciclo cosas, botellas, alambres y voy haciendo manualidades con ellas. Botes de crema hago joyeros, con chapitas de Coca-Cola hago anillos, hago collares, hago pulseras y en base a eso, a reciclar. Espainia mailan rally txapelketetan gabiltza. Traxion simple izeneko maila lortzea deu helburu. Eta bueno, bi karrera inditeu aurten, bigarrengo hau irabazi ere bai. Eta bueno, ondikan sei karrera falta zaizkiu, eta, a ber, esperantzakin. Urteko ekintzak esango ditugu, ba, banatzen ditugula mendirtiretan. Eskalada ere zaiatzen gaiten, bizikletan beste zaio batzuk. Eta hori da horra saltzia nahi deuna, eh? Ze ekintzak inditugun. Astero mintzegea, taldekuak, eta gehien bat ditu, ba, argazkinak ikusi alkarrenak, eta zera, kritika edo ikasi, alkarren argazkinak ikusiaz. Eta urtian zehar, ba, erterak ditugu, tarteka, ba, ekainien ditu dugu arralila, argazki arralila. Aurten lehenbiziko aldizien dugu lehiak eta zantakutzetako argazkinakin. Eta gero fotokolak, ba, inauteritan eta zoroberitan.